Gaur egun handia da. Gaur alderdi politiko berri bat jaio da Euskal Herrian. Berreskuratu beharrekoa Zaziak bat falazia Zortziak bat gure egia Eri honia Zigoren euskal provinzia Gure alderdiaren sustraiak ezagutzeko 1885-ko uztailaren 31-ara jo behar dugu. Egun hartan, Sabino eta Luis Arana goirien haiek Eusko Alderdi Jeltzalea sortuko dute. 50 urte beranduago. Chester, tío. Zer? Berago. ANV? Berago. Sortu? Berago. Ben? Bai. Vale. 2004 urtean, Iratzarri sortzen da. Aralar alderdiaren gazte erakundea. 2012 Iratzarriren estizio bat alderdi independiente bilakatuko da. Iratzarri izena mantenduz. Aralarren gelditzen direnek, Aralarreko gazteak izena mantenduko dute. Handik urte betera, izen aldatuko zaio Iratzarriri. Ezkerreko ekimena, etorkizun Iratzarri izena hartuz. Hemendik aurrera, eki laburduraz deituko duguna. Bai, zuk, esan? Barkatu baino, hau, ez altzan ertz jaialdia prestatzeko 3. asamblea da. Barkatu, Baina, zun hundik aterazea. Ez aldekizu moia edo zinek pintxa dezakela. Chester, jarretu. 2014 urtean, Iratzarri utzi genuen hainbat lagunek. Europako hauteskundetara Ezkerra Anitzarekin batera aurkeztuko zelako. Gu ez geunden bat ere ados, eta horregatik sortu genuen alderdi berria. Urbasa. Urbasa. Ilusio handizekin genion lanari. Baina zuen luze iraun. Nola irango zuen ba? Bigarren kongresuko bezperan, Donostiako askegunean idazkari harrapatu genuen. Que soy alpinista oiukatuz, lozakua lapurtu zion lotxagabe bati. Larra asko aserretu zitzaion erderaz egin zuelako, eta orduan utzi genuen Urbasa. Idazkariak beraldetik alderdi berria sortu zuen. Han boto. Gaur egun, EMF-koekin batera eginda daude. Zer da EMF? Euskal Mendizale Federazioa. Traitorez ikinak. Urbasa ere ez da lengua. 3. kongresuan Ipar Irlandako lagun batzuk etorri zitzaizkigun beraien babesa eskaintzera. Eta ongietorriko aurrezkoa dantzatu bertzinak, aldrebez dantzatu zien aurrezko gurpila. Zer ridikulua, lotxe izan behar da gero. Eta nola dantzatzen da aurrezkoaren gurpila aldrebez? Nola izango da ba, horrela. Nola da ondo aurrezkoaren gurpila? Horrela. Nik uste beste eran dela egokia, ez? Baina nola esan dezakezu hori? Zure ez zera Urbasako izango, ez da? Ez. Nik koiekin zer ikusirik ez dagoat. Eta zer egiten duzu hemen? Ba, klaseko ordezkari izan nintzen, DBH-en, batxilergoan eta karreran. Azken urtean izan ezik. Eta nire bokazioarekin jarraitu nahi nuen karrera bukatu ostean. Zuen kartel bat ikusi nuen, pilo bat ilusionatu nintzen, eta horregaitik nago hemen. Zuen alderdiaren parte izan nahi dudalako. Ikusiko duzu. Laister gu izango gara Euskal Herriko alderdi politiko nagusia. Oraingoan bai, ziur nago. Oraingoan bai. Chester, zatiketatik zatiketara dramagu bizitza osoan. Zergatik oraingoan bai? Oraingoan, estrategia bat daukagulako. Proposamen eraberritzaile bat. Garaipenera eramango gaituen bidea. Zortziak bat. Zer esan nahi du honek? Subjektu politikoa zabaltzeko proposamena da. Borroka independentista uspotzeko fronte berri bat irikitzak edukitzaken onurak biltzen dituena. Bueno, beste aukera bat emango dizut. Ze hostia esan nahi du horren? Euskal Herriari 8. probintzia bat gehitzeko proposamena da. Barkatu. Ez zua hitzetatik gero hori da. Eske, zotina ematen ditu duri jartzen baldin bar naiz. Bueno, eta zein da 8. probintzia? Huesca, negu denboraldian metro karratuko euskaldun gehien biltzen dituen probintzia? Askoz ere hobeagoa. Errioxa! Gauza batzuk, sentitu egin behar dira. Ezin dira hitzez adierazi. Eta ni Errioxan etxean bezala sentitzen naiz. Hango lurgidorrak nire baitako paisaia balira bezala.
hango maasti zabaletako zukua nire zainetan balego bezala. Ni ere oso gustora juten ez herri osora. Entzun behar direnak, ni Estonian Erasmus egiten egon nintzenean ere etxean bezala sentitu nintzen, baina joder, ez daukatura konkistatzeko asmorik. Nik herri osan sentitzen dudan asko zere sakonagoa da. Baina ikertzen jarri, ez duzu ezin etxiko zer topatu dudan. Ondo gogoratu urteo. Erriosa, Nafarroko erreinuan zegoen 1167. Urte arte. Ai, hartzazu basoa dator neska, honingo dizuta. Ez, zotinaren zatonena arnasari luze ustea da. Baiztea, oberen funtzionatzen duena, ogimak minkuska bat jatea. Gure amak dio buruz bera jartzea dela zotinak entzeko remediorik onena. Hartu pixkat. Barkatu, baina uste dut, hoena dela irrintzia egitea, eta orduan alderantzizko osmosi bidez, ba, estarriko kortak egiten. Keba, ez, keba. Oberena da, kolakau kutxeradako bat hartzea, tragatzen duzu, momentu batean, aire gabe bezala geltzen zea, asten zea ez duka. Kolakau eta zea da, jo. Hamar flexit dituzu eta petxo gaitzen. Baina, agarra. Zer ez da dize, zotinak egintzeko, horrean da? Adios. Bueno, kasu egingo aldi dazue. Esan dizuet, Errioxa Nafarroko erreinuan egon zen 1167. Urte arte. Eta lehengo egunean egunkarian behiratze irakurri nuen. Nafarroko erreinua gainberan zen ordurako. Gaztelako eta Aragoiko erreinuen artean inora zabaldu ezinik eta indarra galtzen. Beraz urte horretan, etsaiaren presioak garaituta, Ingalaterrako Enrique Bigarrenaren laudo arbitrala onartu zuten. Eta ondorioz, Errioxak Gaztelako erreinura igaro behar izan zuen. Adiskideok argi dago. Errioxa da Euskal Lurralderik kolonizatuena. Baina gehiago dago. Zuek baltzen ekiten Rioja hitza euskeratik datorrela. Guillermo Roduagen topografoak dio, herri ogia hitz elkarketatik datorrela. Herriaren ogia alegia. Bai, hori nor, Guillermo T. Roduagen. T. Zergatik T. Tripillale. Zer da, Japoniarra. Hoi txiste bat zen. Rioja bezala. Seguro graziosoren batik okurrituko zitzaiola. Rio? Ja. Baina salduzue ikusten, itxututa altzaudete. Gideatu ondo zenbakia, oi. Ezkutuko mezu garbia dago. Bat, gehi zazpi, berdin zortzi. Zortziak bat, seinale bat da. Izan liteke? Eta zergatik daude bikoiztuta zenbakiak? Eitu. Hori da, Comisiones Obreras bezala. Zortziak bat, pluralean denez, lehenengo letrak bikoiztu egiten dira. Hori ben hori da, arrazoia larra! Zagorizin! Bai, ez? Bai. Zagorizin! Hoixe, bea? Dena kontrolpean. Patatekin irentsi dute amua.